Krisi honi aurre eitzeko garraio publikoa jaitzi da. Orduan, supermerkatura juteko garraio publiko hartuko dut. Eta holanik, baina klaro, elikagaizek behigonin dire. Orduan, etzien gelditzuko naz, eta hobeto. Baina klaro, etzien gelditzuko naz, eta argi gehiago gaztako dut, eta argi zebe igonein da. Orduan, ez dakit zer inbierdoten. Donostiko kalietara hurbildu gara, hori galdetzeko, ia zer iruditzen jaken, eta ia badakiten ze gaitzik dekogun krisi hau. Badakizu zer gaitzik jaitzidan garraio publikoa? Ba, ez egia esan da, ez dakit zeba jetxidan. Ez, Zuk, bakizu? Ez da. Bakizu krisi bat abiatzen dauela, krisi ekonomiko bat. Bai, inflazioa eta hoi bakit, baina ez dakit horregatik dan edo ez dakit oso ondo. Datorkigun krisiseri aurre hitzeko, zuek zer ingo zenduen? bezakit. Agian estatuaren aldetik laguntzak eman edo ezakit, ez? Olako zerbait. Garraio publikoa jaitzidan moduen? Bai, adibidez, eta hola, janariarekin, eta hola ez da, agian. Elektrizitatearekin ere, urarekin. Zuk zer ingo zendun? Bai, osea, nire partez agian, bai, jende gaztearen txat, laguntza horiek ere handitu eta horrela egiten ari diren bezala. Zeo zertaz pribatu biko bat zinen, zertaz pribauko zinen? A. Argia, B. Olio eta uruna, edo D. Gasolina. Nik uste gasolina. Ze azkenean ez dakat kotxea, karneta dakat, baina kotxea ez dakat, orduan ez dakat beharra, ez dara, gasolinan beharra. Garraio publikoa bezingo zendun erabili, Ba, orduan bizikletakin edo oinez bonintzake. Zunun bizi zara? Hernanin. Eta oin Donostin zauzelan etorko zinen bizikletaz? Bai, nik uste baietz. Azkenean, ordu terdi da, baina, bai, bizikletaz. Gasolina zeren ez dut erabiltzen, beraz. Ez duzu erabiltzen ino? Ez zeren, agian aitarekin kotxez bani joa, bai. Baina eske ez daukatez motorik ez kotxerik. Ikusten da bizikleti dekola. Ni joa beti, así que negatik. Orduen, gasolina. Zuk? Bai, baina gasolina ere bai garraio publikoetan da. Bueno, agian gasolina, zeren eta ura eta bestia ere bai uste dut direla bai garrantzitsuenak. Beraz, gasolina, baina bueno. Orduen zuentzako garraio publiko hau jaiztie, ez da hain efikaza, esango gu, argize jaiztien moduen edo elikagai batzun beza jaiztien moduen, ez da? Hombre, agian ez. Osa, esan dugun bezala, nik adibidez bizikletaz ni joa donora. Agian nire kasuan agian argi gutxiago ordaintzeala janaria ere merkeago izatea hobeago izango litzateke, baina, klaro, ez dakit. Datorkigun krisiari aurre egiteko, zuk zer egingo zendun? A ber, nik uste azkenean betikoa ez, diru gehien dakanai, diruak kendu. Azkenean hoi da, gehien dakatenak, gutxien dakatenei eman. Eta listo, un reparto de bienes. Azkenean hoi da buena, tan logikoena. Ez dakit, niko ingo nuke. Gora Euskadi, sozialista, gora.